Bera da community manager, izan ez aio gustatzen, baina olako lan egiten du, lan profesional bat, komunitateak kudeatzen. Horregatik, komunikazio prozesuaren ardatza bihurtzen da erabiltzailea eta
kanpaina honetarako kontzeptu guzti hauek jasotzen zituen helburua pentsatu genuen. Biritzak, hau da, etxako bizi, kirola bizi, komunitatea bizi, gazteria bizi, ardura bizi. Gero nori bidaliko diogu gure mezkoa pentsatu behar duen, non dagoen gure publiko objektua. Itxako zaleak, Izarra eta Nafarroako jendea, bilatu denuen, eskubaloiaren mundua zale asko mundutzen ditu ere, baina hemen baita Europan zehar ere, horregatik obiadea bizkuntzatan jarri denuen, eta zenbait urte ingurera, eta euskaraz ere argitaratzen ditugu. Twitterren oso interesgarria zitzaigun kirol kazetarien interesa lortzea. Eta duentin gazte guzti horiek erakartzen ere planteatu genuen. Gero nola eraman komunikazio plana aurrera? Eduki motak pentsatu behar ditugu. Bideoak jarriko ditugu, argazkiak, elkarrizketak, non konpartituko ditugu, YouTubeen, Flickren, iVoxen, gizarte sare asko ditugu hautatzeko, baina beti ez dira guztiak beharrezkoa. Eta azkenik non burutuko du plana. Itxako biziren gizarte sare taldea hiru pertsonek osatzen dugu. Nire lana, estrategia eta gizarte sareak eramatea da, nire senarrak bideolan guztia eramaten du, eta badago hirugarren kazetari bat irratian lan egiten duena eskubaloien espezializatua edukiak diseinatzeko. Hala formatu guztiak menperatzen ditugu, testuak, irrati elkarrizketak, bideoak, gizarte sare oso ezberdinak, eta komunitatea hazi eta berdin interesa mantentzen laguntzen gaitu. Hemendik aurrera eguneroko lana da komunitate hau mantentzea. Entzute lana ez da inoiz bukatzen. Astero neurritu behar dugu gure publikazioen jasotzen duten arreta. Gure komunitatearen kideen ahotsa entzun eta enpresari eraman behar diogu, eta baita enpresaren hitza komunitateari itzuli. Guzti horretarako komunikatzaile eta gintzaile hori izan behar da komunitu managerra, elkarrizketa ezinbestekoa baita norabidea anitzeko komunikazioa sortzeko. Agikatzailea izan behar gara ere, partaideritza sustatzeko, komunitatea espazio bizia eta dinamikoa izan dadin, komunitatearen liderrak detektatu eta hauei ahotsa eman, kolaborazio bideak aurkitzen saiatuko gara komunitatearen eta enpresaren artean, eta guzti honetarako kreatibitatea bete martxan izan behar dugu atentzio gehiago irabazteko. Lan gogorra izan da, lau hilabete zen gara komunitate horrekin, baina orain oso pozik gaude bere erantzunarekin. Jokalariak adibidez beren arrakasta ikusten dute bertan islatua azkenik, zeren emakumezko eskubaloia ez egoen erabiletan bat ere. Bere familiak hemen Brasilen, Erromanian gertatutako guztia jarraitzen dute. Beraiekin barkoa zibidai guztietara. Gure zaleak nesken bizitzari buruz dakite. Partiduak zuzenean kontatzen ditugu. Klubeko jokalari gaztenak ere parte hartzen dute komunitatean beren idoloekin elkarri eragiteko. Eta ardura sozial korporatiboko sailak ere martxan hartu dituen akzio guztiak, dira txangoak, elikadorak zortxoak, kolaborazioak lasterretzen dira gure komunitateari parte hartu dezak. Eta krisket gainetik gure zifrak, gaur egun ditugun zifrak, lauia horretan 1000 jango ditugu Facebooken, Twitterren 950 jarraitzaile ditugu, 500 lagun baino gehiago Twentin, gure bideoak 35.000 aldiz ikusi dira lau hilabete hauetan. Championseko finala aurrekoan, bi astetan zehar, 15 minututan den tweet bat aipatzen dituen, eta lau hilabete hauetan ere 9.000 guztoko eta iruzkin jaso ditugu Facebooken. Eta gorroi guztian ondoren, itxaken zizerren bertzeko moduzko dena bideo bat izango zela pentsatu duen. Eta hor da, gure komunitatearen adibideko hona. Los cruces, cómo se mueve, cómo hace todo. Entonces se notó mucho a no caer. Running in the
Songs we sung so long ago, with whiskey and an afterglow, we shine like new. Without warning, songs seem to change. As weeks turned into months begin, as life got up, we slowly grew apart. Lo que más me gusta sobre todo que Sandy cómo salta y todo. Me encanta también Begoña, que es un nervio, que coge el balón y es que no sé cómo lo hace, que siempre acaba